Batzuetan informazioa literalki bilatu nahi dugu. Hau da, hemen idazten duguna, bilatuko dugunaren berdina izatea. Zaila da batzutan, ze batzutan hemen sekulako hitz pilo bat jartzen ditugu. Baina batzuetan lortu egin daiteke. Bai, lortu egin daiteke. Horretarako adibidez nik hau jarri bitut, ez? Donostiako aste nagusiko festak. Enterri ematen diot, eta informazio dexente badaukat. Baina badaukat aukera bat, oso interesgarria da. Hauek Donostiako aste nagusiko festa hauek, komila artean jartzen baditut, kakotxe artean jartzen baditut, begiratu ze pasatzen den. Orain arte, txoren pixka bat, begiratu. Ez dugu kakotxi jarri, eta informazioa badaukagu, informazioa badugu, bai? Begiratu, Donostiako aste nagusia, Donostiako festak, hitz gako hauek jarri ditugu, aste nagusia, festak, baina begiratu ze gertatzen den, kakotxak, komilak jartzen baditugu. Aurretik, eta atzetik. Bilatzeari ematen diogu, eta begiratu. Esaldi hau guztia, elkarrekin agertzen diren hitz hauek horrela bilatzen digu. Esaldi hau guztia jarri dugu, kakotxak jarri ditugu, eta justu hitz hauek guztiak bata bestearen atzetik agertzen diren web orriak bilatu dizkigu. Honek esan nahi du hemen edozer gauza jarrita agertuko zaigula? Ez. Baina gerturatu egingo zaigu. Adibidez jartzen badugu, guazen ikustea, realaren, realak sekulako partida egin zuen atzo. Ematen diogu, eta begiratu hemen. Ez da berdina, baina hortxe dago. Ez da erresa, horregatik oso garrantzitsua da hemen ze jartzen dugun. Bilaketa literala. Horrela dibitzen zaio, hitzak bata bestearen atzetik bilatzen saiatzen garenean.